desenpatera iritsi gara, sardina eta antxua, dagoeneko ez aldaukazu, irabazten enpatxua. Nik finalean ikusten zaitut, hain xuxene kantarian, txakurra beti zaunkaria da, baina bere etxe atarian. Oso dotore ikusten zaitut, aizu bogarten antzera, hotza pasatzen ari zera ta, lasai juntzaite etxera. Baina onuntza etorri naizni, eta hause da hotz pila, ara aito nahi jantzi diote, hemen amonan tokila. Txapela eta beste txapela, Andoni zer dan pasadan, baina nekatu xamar zaudeta, joan zaite zure sofara. Oraindik ere nere ustetan, sasoi-sasoian nagoni, uztarrezinak bi hitzak dira, usue sofa ta Andoni. Naiz Elgoibarren jaioa nintzen, Andoni badakizuia, morbo gehiago gaur leian daude, Zarautza eta Getaia. Zusartzeatik poto bat ere, egin egingo nuke puñeta, baina barrenak ez ditagintzen, profesionala naiz eta. Baina naitare galdu daiteke, besoz besota buruz buru, jubilazioatik ezkezkatu, berdin pagauko dizugu. Herrian alde, herrian alde, gure jarduna hori zen, baina tamalez pensiorikan, herriak ez du ordaintzen. Gaur utzi da zumendi luzekin, horraritzen jardunean, tan ere partez etorri zaitez, baserritarre egunean. Neroni ere mendi luzekin, jokatuta ze finala, bi mendi klase bildu gintezke, luzea eta zabala.